kutsua esan dike... Desagertu da, baina ez da hainbeste agertzen, ez egun egokoan. Liburonen hasieran oso Ares gerraren jauna asko agertzen zen, baina gero pixkanaka itzalizkoa. Zelak hasieran ematen du joko handi emango zuela, baina gero komunikabidetatik ere desagertu da praktikan, eta hori ez du jokurik ematen. Bai, eski, bueno, zerratako zelak, A-eredua definatuko batzuk egune oso txuki, bueno, esto, eten dit lanaren erdia, ez, baina, ke bat. Egia zen, gauza kuriosoa da, hemen bortizkeri konfrontazioaren garaia oso zaila zen egunero humorea, oso zaila. Eta hoain ere zaila da. Zaila da, nik beti esan dut, errukia dira nire pertsonari, eta orduan, guantxe bertan, ezakit nun bukatuko dugu, ze harremanak izango dituzten beraien artean, eta nik erruki diet. Eta ez nuke nahi barrege, niz hemen segitu jo, tonto bat bezala ez. Orduan, zaila, da... Egun egokoa zaila da. Jorlatak emako dizu joko horrein. Bai. Beti agongo dira gaiak. Eta gero esaten duzuna, nik nire esperientzia pertsonaletatik eta jartzen ditut zinta asko. Hasieran lotxa ematen zidan, zen olako egunkari iritzi orrialde serioetan zure nola egin dudanik, nola sokaldatu dudanik gaur jartzea irutitzean pixka bat, igual, lotxatzeko modukoa, baina gero irutitzean, ez, ongi da gora. Nik azkenean sartzen dut zutabe batean, artikulu batean sartzen aldena, eta hori ere sartzen alda, esperientzia hori. Ba, nik ere zintetan atatzen dute horrekoa. Xaxa zen bat urtekin hil da? 15 urte zituen. Beteko zituen 15 urte urtarrilan. Ez du izango ordezkorik? Ez dut uste. Baina, jaia segurtasun osoz esango dizut, zen lehenguan, etxauritik bizikletaz bueltatzen, katu txiki bat, jaia harrapatu nuen. Eta gelditu nintzen eta esan, joder, ez hartu zen, hartzen baduzu etxera emango du. Eta joan nintzenean salbatzea, zegoen errepide, jaia ateatzen errepidea, sartu zen mendira. Orduan, nik uste dut, froga hori pasata, ez dela beste bat agertuko. Ez,